Oheak itxi eta Gurutzetako ospitalean larrialdi zerbitzuak gainezka zeudela salatu zuten sindikatuek aste santuan. Murrizketek ekarritako ondorioen adibide bat baino ez da. Galdakaoko guztian adibidez, 3 box itxiko dituztela udan, horrek esan nahi du 130 itxiko dutela udan. Azken aldian askotan salatu dugu ze kolapso ematen diren urgentzietan, zelan pilatzen diren gaixoak pasillotan. Ordezkorik ez da kontratatzen eta zenbait espezialitatetan medikuak falta dira. Anbulategi batzuetan lehen 10 mediku zeudenean 4 bajan baldin baude bat ere ez da ordezkatzen. Eta ondorioz mediku bakarrak 2 agenda kudeatu barritu. Pediatrian adibidez egoera izugarria da, ez dago pediatrari kasu askotan eta famili medikuek egin behar dute lan hori. Osakidetzako langileen murrizketek zuzenean eragiten diete osasun zerbitzuei, hala salatu dute gaur Osakidetzan ordezkaritza duten 8 sindikatuek. Negoziatzeko eskatu diote Osakidetzari, bestela mobilizazioak egingo dituzte. Ekainean manifestazioekin hasi eta hainbat protestaren ostean ados jartzen ez badira, urrian lanuzteak egingo dituzte.